Haupa, hemen gaude Urdu Folkeko 13. edizioan, gaur hasi dugu. Eta bueno, izan dugu azken urteotan ohikoa den bezala El Trasno banden gaita, Asturiasetik datorrena. Uste dut hau dala 9. edizioa etortzen dala ja gurekin. Eta bueno, nahiko ambiente polita egon da kale jiran eta bar. Eta bueno, hemen orain hasi dira ja da plazan diren kontzertuak. Gaur ostirala bi propuesta polite ekarri ditugu. Hasteko orain jotzen ari den Antia Muiño, artista galiziarra, bere proiektu pertsonalarekin. Aiaraldean ere, Aiara Festen ikusteko aukera izan zutenan gerturatu zirenak, Baiuka proiektuaren abeslaria baita. Eta bueno, ona etorri zaigu beste erritmo batzuekin. Galiziako nova canción galega edo esaten zaiona, pixkat kantautore musika, eta bueno, jazz, pop eta beste ukituekin, tradizioa eta pixkat musika garaikidea edo nola baita esateko uztartuz, Eta gaur ere ostirala izango dugu aukera Xabi Burruzagaren diska berriaren kanta batzuk entzuteko, nahiz eta diska azaroan aterako den, baina bueno, esan digunagatik aurkeztuko ditu batzuk hemen. Eta bueno, eta ja biharri begira, bihar larunbata, eguerdian, ordu batak eta laurdenetan ere izango dugu El Trasno banden gaita berriro ikusteko aukera, kale jiratxo bat egingo dugu herrian zehar. Eta gero gaua altzen denean, 9 eta laurdenetan hemen Foru plazan, izango dugu aukera beste bi talde ikusteko, beste bi propuesta polit eta anitzak ez. Hasteko Belarra taldea etorriko zaigu, Donosti eta Iparraldez osatutako, Donostiarrez eta Iparraldeko musikariz osatutako taldea. Eta eskaini gutena izango da bluegrass eta country estiloak. Bere proiektuaren burua, buruetako bat da Urbil Artola, Sorotan Beleko gitarjolea sana. Eta oso musika, ez dakit, hemen ez dakit entzun dugu noizbait, izan dugu Musai Wagon eta olako taldeak, baina nolabait hauek egiten dute lasaitxoago, tradizionalagoa. Eta bukatzeko, nolabait, Plater Fuerta edo ez dakit zelan esan, aurtengoa da Maruja Limon, Kataluniatik datorren flamenko fusio taldea, 6 neskeke osatzen dute proiektu hau, eta oso proiektu atsegina, beste urte batzuetan ere izan dugu baloratu genuen ere ekartzeko, eta aurten izan dugu aukera, haiek etortzeko, eta esan digutenagatik Foru plaza hankaz gora jarri nahi dutela, orduan espero dugu, animatzen zaituztegu gona hurbiltzera eta gurekin disfrutatzea Urdu Folkeko 13. edizio honetaz.